Maider Galardik betaurreko moreekin asteburuari jarritako titulua. Iruditeria berriak tokia egiten. Eta azpitituluak? Iruditeria. Denboraren poderioz gizartean sendotzen diren ideia konpartituak dira. Eta horiek bertsolaritzan ere baditugu. Eskerrak hori hausteko ere baditugun beste bertsolari batzuk, esate baterako onintzen beita nola emozionatzen den kantuan ari den. Bitartean, edota Alaia Martinek nola besarkatzen duen onintza bera ganbarakoan azken honek klodifobiari buruz kantatu ostean. Belarrira guapa esaten diola. Horixe gertatu zen Elizondoko saioan joan den larun batean, eta bi bertsolariok egoteko moduan ez ezik, kantatzeko gaietan ere nola arrakalatzen duten iruditeria hori ikusi alizan genuen. Esate baterako, zortziko haundian suhiltzaile batzuen larrutik abestu zuten, baina suhiltzaile horiek inoiz baino auskorrago ikusi genituen. Nintzak aipatu zuen egutegietatik kanpo ere suhiltzaileak badirela, suhiltzaile eta pertsona. Hortik harago zortziko txikian jardun ziren Joanes Ilarregi eta Alaia Martin, eta horretan ere Alaia kongi jakin zuen iruditeriei berriei bidea egiten. Besteak beste, orain arte tabu izandako emakume helduagoen sexualitateari buruz jardun zen, eta gaiekin segita seiko motzean berriro ere Alaia Martinek aurre egin zion nolabait emakume aurkezle eder eta estereotipatu horri. Alaiak iruzurgile sindromearena alde batera utzi eta argi adierazi zuen berak nahikoa lana eginda zuela, nahikoa erakusten zuela eta prest zegoela hori leporatzen zioten guztiei erantzuteko. Egin zezala Iñakik nahi zuena. Eta amaitzeko, ganbarakoan aur baten begiradatik kantatu zuten onintzak eta Alaiak, norberak bere bidea egin zuen, baina iruditeria edo paisaia imaginario hortan emakumeak bazeuden eta ze importantea dan publikoan gauden batzu hontzako, holtza gainean ere halako iruditeria errepresentatua ikusi ahal izatea.